Suspertze zikloa agortuta, atzeraldiaren arriskua handia da. Larrialdian gaude. Jauzi bat behar da hizkuntza politiketan. Paradigma aldaketa bat. Euskalgintzaren Kontseilutik deizehatza egiten dizuegu agintariei eta indar politikoei. Ofizialtasuna zuen bide horietan jaso ezazue. Euskarak, Euskal Herri osoan izan behar du ofiziala. Euskaltzaleon garaia da! Hizkuntz, aniztasun eta berdintasunari eusteko itxaropena, herriena eta kulturena, mundu bizigarriago batena. Ez dezagun ahaztu, mundua euskara eta gainerako hizkuntza minorizatuen kontra dator, baina guk euskara dugu munduaren alde. Euskalgintzaren Kontseilutik proposatzen dizuegu, datorren ekainaren 13an Iruñea izatea Euskaltzaleon bilgunea. Bitartean piztuko ditugun txinpartak elkarren ondoan jartzeko. Berriro ere, arnasa elkarrekin hartzeko, elkar elikatzeko, elkar auspotzeko. Guztion beharra du euskarak, guztion beharra du pizkundea.